Zortzi urtez eta 3 burruketan zehar egin zuten burruka Uesei Kenshin Takeda Shingenen kontra. Laugarren aldiz burrukatuko zuten Hachiman Barako lautadan, Kawanakajiman. Konfiantzazko espioi batzuek abisatu zioten Uesei Kenshini aurreko gauean Takedak mugimendu batzuk egin zituztera. Takeda Shingen bere tropak banatu zituen eta uste zuen ez zela inor konturatu. Gauean zehar bere tropen herena lautadara eraman nahi zituen. Beste guztiak, generalen kontrolpean Saiyosan mendira igotzea pentsatu zuten. Han, Uesei kanpamendua zegoen, bat-baten hartu nahi zituzten eta lautadara bidali, nun Takeden lantzak itxauten zituzten. Uesegik, ohituraz, ohorezko etxai bat izatea demostratu zuen. Gauean, zaratarik egin gabe, lautadara mugitu zen. Ez ustekoan hartuz Takedako tropei. Takedaren armada bananduta eta Uesegi gudari zenbaki altuagoa izanik, Uesegi Kenshinen irabaztea hurbilago zegoen. Epa lagunok hemengo de bueltan, oraingokoan sogun bian beste burruka batekin, Kawanakajimako burruka honetan, nun Uesegi torpak eramango ditugun Takedei kontra jolasteko. Takedak zaldietan eta bar ezin baino beak dira, betidanik. Eta bueno, orain hasieran ikusten ari zareten bezala, gure tropak posizionatzen ari gaude pixka bat, jakinda gure erretagoratik etortzen ari dira, horutxe ditugu hasigaru pare bat pizkat defendatzeko, eta zaldiekin saiatuko gara pizkat flankeoa egiten komedien artean. Helburua izango da jen arkeru zaldiak pizkat kentzea, erakartzea gure hasigaruen kontra, eta zaldi horiek edo arkeru zaldi horiek kentzea. Bitartean, beste fronte zuzenan ez, lautadan, saiatuko gara hor pizkat lerroa mantentzen, saiatuko gara hor alik eta beranduenen hasi hor burruka. Orduan, hor ikusten zuenera bidaltzen dugu gure zaldiak erasotzera, haien arkeruak. Pizka bat berandu ematen dute ordena, baina azkenean ematen dut pizkat dudetan dengoelako. Baina bueno, hor gezi punta horretan oso eraso efizientea dela, eta haien zaldien arkeruen kontra. Berak eraso horren kontra saiatuko da bidaltzen bere jarri zaldiak, baina guk hori ikustean atzera botako ditugu gure zaldizak, eta saiatuko gara pizkat gure jarrien gana erakartzea. Baina bueno, pizkat bat-baten aldaken trukia izango da, baina bueno, behin jarrietan heltzean, gure jarriak izango dituzte abantaia zaldien aurka argi eta garbi. Era berean pizkat flankeo zonaldetxo hori pizkat atzen dituan tropak birkokatu egiten ditu pizkatxo bat, eta saiatzen naiz tokia edo irabazten. Pizkat posizioan irabazten. Arazoa da hor bide asko dagoela eta grazaiatuko da bere tropak batzen, baina bueno, ez du lortuko, eta ikusiko duzuenez, iak ez da oso inteligenta, gero eta gehiago etzen ari dira, baina bueno, pizkanaka. Hor gure zaldiak hor errateatu egiten dira, jarriekin noa, ez nahi konturatzen hor informazio etxean daudela, baina bueno, azkenean konturatzen naiz, kentzen ditut, beste jarriak atzera bota egiten ditut, jarri batzuk bakarrik armada guztiaren kontra ez du ezer egiten. Beraz, pizkat, eusten diot irabazten tokia gero garen kontra. Hor saiatzen da bere zaldiekin kaina emoten, baina tempuak edo zuzko armak eta ondoko jarriak bereak egiten dute. Saiatu egiten naiz pizkat tempuak hortik ateratzen, baina pizkat komplikatu dago eta bueno, palizatxo bat ematen die gure tempoei, baina bueno, erabelenko ditugu azken finean baita ere bere zaldi bizirik geratu diren zaldi arkeru horiek akatzeko. Baina bueno, azkenean erretetuko zaizkigu eta gure tropak bota delako ditugu erasora, flanko horretatik. Beste flankoan ikusten duzionez minimapa, momentuz ez dago ezer gertatzen, ez dago inonako mugimendurik. Aldi berean ikusten ditu tropa guztiak eta birkokatzen doa berriz ere, posizio hobeago bat hartzen. Zen eta azken finean hor datoz,
Jariak jartzen ditut jari muro batekin, nun defentsa oso egoki bat da, oso ona. Oso gomendagarria, baina posizio oso klabetan ere behar duzuenen. Erabili bat dituzu, eta flanketzen badituzte, akabo. Beraz, bueno, hor adibidez dutzen zaiti ideia ona, eta hor mantendu egiten ditut formazio itxi horretan gure jariak. Bidaltzen dizke pizkata apoio bat, gezizko apoioak laguntzeko, baina landa ere jariak dira, bale? Ez dute moral oso ona, baserritarrak dira azken finean, bale? Baserritarrak arma batekin, ez dira munduko zebez eta ikosiko duzunez azkenean erreteratuko egingo dira. Min asko egingo dute, min asko egingo dutelako, formazio hori oso bikaina dalako, nik armadosak irabazi egin ditut formazio horretan, baina azkenean erreteratuko zaizkigu. Aldi berean ez konturatzen lautadatik hasi dirira mugimenduak, eta, hor datoz generala suizidatzen du arrazoi gabe, kontuz oso horiekin ez suizidatu generalak, bale? Moralean negatiboak emango dizkizue. Eta beraz, bortik be erasora bota behar nahiz. Hor ematen dau irabazita dudala, baina azken finean hor itxule egiten dira, generaltzea bota behar dut, nire tropak bera doaz, hor pizkat deskonpeso horretan. Beraz, geratzen zaidan oso akarra da, general eta arkeruak atzera bota, eta lautadaren aldean alik eta harinen bukatu apoio hori bidaltzeko. Azken finean katanak dira, samurai katanekin, moralo behagoa, tropako behagoa, esperientzia behagoa, eta bar. Beraz, atxamarra pizkat holan jarriz, lerroa flanko horretan mantentzen zen, eta ikusten duzenez ja hor katanen kontra ez dute ezin izan dute irabazi. Beraz, arkeru horiek akatsa eratzen zaizkit. Hasieran katana bidaltzea pentsatzen dut, baina esaten dut ez du merezi hobeto generala saldietan doala kargak egin eta pista. Horretarako bai dire oso erabilgarriak saldizak. Eta aldi berean dago pizkat, errefortzoak bidaltzen flankora. Beraien molarera pizkat azten da hor kidikoloan. Eta gutxi gora bera ja eginda dago. Ez da asko zer gehiago falta. Generalekin hori ikusten duzen ez nola azkenean hautatzen dut generala bidaltzea arkeruen kontra. Zeben eta pizkat tropak libartzen dizkit ez. Hau da, generala kargak egiten hobeagoa da. Zaldian doa, harinagoa da eta gezi kantitate gutxago jaso egingo ditu katana batzuek egin beharrean. Osea, katanak ibiltzen doaz, pertsona dira, generala zaldian doa, bale? Eta gutxi gora bera, hor dago ja eginda burruka. Geratzen diren lemanan intenteak pizka bat akatsa falta da. Eta ja horrien ostean, bitoria ematen digu. Beraz, besterik gabe espedut guztuk esan duzuela. Guztuk esan duzue, badakizue. Hemendik jarraitu. Eta hurrengokoan ikusiko gara, bale, lagunok, zaindu eta hurrengor arte. Agur!